askapena brigadei esker ezagutun duen, zenbat eta inbat euskal herritarro itzala, ba, izen eman nuen brigada batera joateko, nire kasuan Palestinara, eta bueno, ba, urtikan aurrera, ba, bueno, Palestina askapenaren barruan ere, ba, lanian ere, aritu nintzen, ez, batez ere Palestina arloan, eta batez ere Israeli boikot ekimena ba, bultzatuz eta Euskal Herrian edatuz, ez, eta bueno, ustet, indonetan mehintzen ustet, ba, bueno, aurrera pausu importanteak eman direla, eta bueno, gaur egun esan dezakegu ba, Euskal Herriko jendartean, ba, hori ez, boikotaren aldarka baneko errotuta da, ez. Eta bestalde, ba, ni ustet, bai brigadaren lanan eta bai askapenan egindako beste lanek ba oso baliagarriak izan direla ere ba kasetaritza alorrean aritzeko ez ba bueno bai brigadaren eta bizu esteekin ba harremanak izan ditugu ba zuzenean ba Palestinako egoera peratzen dituztenekin ba ez dakit oraindik betortzen zait adibidez ba presoak bertan presoen elkartasunerako elkartasunean lan egite duten taldeekin eta bueno hoiek ere Euskal Herrian izan du dira eta bueno elkarrizketak egin ahal izan diogu eta bueno uste bertan jasotako guztia ba bueno ba pixka bat oinarri sendo bat osatzen duela ba hori ez ba gatazka jakin bat ba ezagutzeko gatazka horren atzetik ba direla pertsona ugari ba hori zuzenean pairatzen dutenak eta bueno uste behar bada askotan horrelakoetan ba batez ere komunikabidetan ba geratzen gara horrelako ba titular nagusietan eta uste ba internazionalismoak eta kasu honetan askapenan egotea ba eman digula gai eman zidala ba beste ikuspuntu bat ez eta behar bada arrazoi interesgarriagoa dana. Palestinaren egoera zabaltzeko eta bertareko elkartasuna adierazteko baildo horretan ba bueno ba esanguratsi izan zen ba biladiadi brigadaren antolakuntza duela bi urte. Bertan ba kulturarloko hainbat eragile, kazetari, musikari, paiazoak eta bueno ba elkartu genituen eta Palestinako ba beste eragileekin harremanetan jarri genituen. Eta bueno, zentzu horretan ere esan beharra dago ba ni berriro ere Palestinan sartzen saiatu nintzala eta bueno israeldarrek ez ziatela utzi sartzen uzten, ez? Eta bueno, azkenean ba pixkat brigada horren edo antolakuntza lanetan jardu nintzen eta bueno, azkenean ezin izan nintzen barrura sartu, baina bueno, Israelek Jordaniarekin duen mugan gelditu nintelako, baina bueno, zorionez esan beharra da, ba, bueno, bertan zuden kideak ba, bueno, nire utxunea edo ba, ederki bete zutela eta bueno, ba, Euskal Herrian genituen helburuak ba, uste ba, erabat betetzeko aukera izan genuela. Segi, herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.